behar bada, Lizarrako itunean tartean izango zen bera ere. Abertzaleek zeramaten protagonismoa. Naiz eta AIU Ezker Batuak eta beste alderdi sindikatu eta elkarte batzuk ere sinatu zuten hitzarmena. 17 guztira. Hitzarmena Ipar Irlandako bake akordioan oinarrituta zegoen. Nik ondo baino hobeto azalduko nizueke zertan zen itunura, baina aukeran hobe protagonistei hitza ematea. Ea, nahi duzuenean. Lizarra garaiz izan niretzako etari aukera bat eskaintzea desagertzeko. Lizarra Garazi itxaropena zabaldu zuen gure herrian. Akordio politiko bat joan zana jaio egin zena eragile politiko, sindikal eta sozialen lanketatik, baino ja bazeukana aldez aurretik alderdiek banan-banan zera etarekin hitz egindako eta lotutako zoru amankomun bat. Indarkeria utzi zazu eta kasuan herriaren eta herritarren borondatearen eskutik geure etorkizuna garatzen saiatuko gara. Beraz, zabaltzen zen bide oso garrantzitsua eta historikoa. Alde batetik, indarkeriarekin bukatzeko posibilitatea, eta beste aldetik normalizazio politika, hau da, gure herriari etorkizun barria eta ona emotea. Sinatu ez zutenek gauza bera pentsatuko ote dute? No, yo creo que fue la plasmación de un pacto entre nacionalistas y terroristas, en su caso ETA, que ahí está el sello en los documentos del pacto Estella, por buscar un proyecto absolutamente soberanista en el que se excluía a quienes no somos nacionalistas. Fracturaba la sociedad vasca en dos mitades prácticamente antagónicas y lo segundo era que asumía buena parte de los postulados de la propia banda terrorista, es decir, que para acabar con la violencia se pagaba el precio político de reconocer que de alguna manera había sido legítima esa violencia. Euskadi eta askatasunak bere aldetik mugarik gabeko eraso armatuen etenaldi orokor bati ekitiko asmoa jakinarazten du. Ituna sinatu eta handik lau egunetara, ETAk suetena iragarri zuen. Eta ondoren azkar gertatu ziren gauza. Alderdien arteko tirabirek utxean utzi zuten Ajuria Eneko maila. Euskal Herritarrok koalizioa herri batasunaren tokia hartzeko jaio zen. Eta 1978ko udal hauteskundeetan ordura arteko emaitzarik onena lortu zuen Ezker Abertzaleak. Presoen hurbiltzea eztabaiden erdi-erdian jarri zuten. Eta hala izan zedin, Giraldia Faltsuek beren aletxoa jarri zuten. Y bienvenido a todos aquellos que han venido desde todos los rincones del mundo, como nuestra Giraldilla, para asistir a este magnífico espectáculo, a este espectáculo.